Ongi etorri udal ordezkai, Azkoitia Zazpireun batzordetako kide, trikitilai eta alkate osoi. Ezkerrik asko gure gonbiki aintzet hartu eta Azkoitixek hirigutune jasozuneko Zazpireungarren urteurreun ospakizunen itxiera ekitaldixe elkarrekin partekatzeko aukeri emateatik. Gaur urte bete hain justu, antzea eman ginon irekierie urteurre nahi. Herriko kanpaiotzan erritmopien, udaletxia argiztau genuen Azkoitia Zazpireunen irudixe piztuz. Trikitilasek eta pandero joliek izen zien protagoniste, eta gaurre, trikiti doinukin borobilduko de urtie. Argi genuen Azkoitia Zazpireun ospatzeko zala. Danon artien jungea herri hau eraikitzen eta espakizunen parte danok izetien nahi genuen. Bagenek isen alaber, urteurrena aprobetxau bergenula, gure iraganai, gure historisei, zer geanai eta zer izen nahi deunai begirada sakon batetik heltzeko. Kultur agenda zaruntzo, Azkoitia Zazpireunek denborien perspektibie eman diu, kokaue ingatu eta mundue ez dala gurekin hasi erakutsi diu. Izen zielako gea eta gealako izengoie. Egi horrekin aurrez aurre jarri gaitu Azkoitia Zazpireunek. Aurrekoengatik ikisi eta ondoruengikiko transmisio lanaikie gure ardurie da. Nondik gatozen argitu diu Azkoitia Zazpireunek, eta ez hainbeste noagu zen etorkizuneko munduek argitzelak bai ditu. 2005ko zuaitzek daneako oztuk ditu. Gatazka politikuek eta geopolitikuek, aldaketa klimatikue, ziurgabetasun ekonomikue, gizartien zahartzie, zaintza, migrazizue, euskeri eta euskal kulturie, berdintasune, arlo bakoitzien erronka hundixe dauzkeu eta erronka hosei gain hartzeko modu bakarra batasune eta elkartasune die. Ezerrek ematekotan, danon arteko batasunek emango gaitu jomuga. Azkoitia Zazpireunen bueltan ikusi deu batasune. Asko izen die urteurren ekitaldixeta modu batea eobestea batu dien elkarte, erakunde eta gizabanakuek. Azkoitiko herrixen embajadore lana indebedanak. Eta lan asko indebe Azkoitia Zazpireun batzordetako kidiek. Nere ezkerrik beronak. Ustet txapela kentzeku edala eta hemendik udalan aitortza. 50 ekintzetik gora burutu die hilabete hauetan. Kontzertuk, hitzaldixek, erakusketak, liburuek eta bisitak hauek izen diteu. Eta hainbatek hitzaldiken erakutsi du bere aurpexe Azkoitia Zazpireunek. Kiroletan, festatan, merkataritzako ekimenetan, euskeriei lotutekutan, zabaldu egin da eta esan deta modun, alik eta gexen partekatzeko eta bizitzeko urteurren ospakizune. Herritar eta kanpotar askok hartu debe parte, eta horreke gure herrixe zarro eoteko arrazoia eman diu. Lehendike arro geunden eta oin areta geixo. Danantzat ezkerrik beronak. Urrengo Zazpiren urtetako, Azkoitiko herrixek batasun mezue bere ein eta zabaltzea gonbidatzen zaituztet, zuek eta ondorenguek. Tontorrea aiatzie baino bidie ekie garrantzitsu dala esan ohi da. Kasu hontane bidie izen da importantie. Gaur argixe itzaltzie tokatzezaku. Eta modu xume bezain polite topaudeu, Josu Arrizabalaga Izerri eta Xabier Euskitzei esker. Euskitzek lanatik ezin izen du gaur gurekin egon, baino hemen daukeu, Izer eta esan dibe Zabale eta Lajatare hemen dauzkeu, trikitilasek. Batek doinue eta bestiek letrie jarrike, Azkoitia Zazpireun egitazmuei itxeri emateko abesti ederra indebe. Benetan, mile esker herrixen izenien. Esan dibenez, kantu herrixei oparitu nahi disobe. Eta herrixen ordezkai bezala, alkate hoi sei, esango nisoko ben bezedez, ona gerturatzeko danai. Danan izenien, behauek eindeko letrie herrixei oparituko sobelako eta herrixen ordezkai bezala alkate danok. Azkoitiak badauka doain ugari, 700. urtemugan da nabari, abarketa josten ez da inorrari, baina herri osoa da trikitilari. 700 urte barru norbait baletor herrira, aurki gaitzala euskaraz eta aurrera begira. Jo plazara, pilota hotsa betian, beste hots batek ere ez du oso urrutian, parekorik ba ote da trikitian, odolaren mintzoa hau da Azkoitian. 700 urte barru norbait baletor herrira,
aurki gaitzala euskaraz eta aurrera begira. Eskerrik asko. Bueno, egon ezkun zer ezkun, guke badauke opari bat, nik uste borobiltzeko, eta dakizten bezala, urte hurrenetan, baite beste liburu bat erten du, Javier Elorzak egin duen liburu bat, Eskoitiko sustrasek erakuste izkunak, eta bueno, danoi oparituko izbegu. Gaur urte bete, kanpaiotzakin eta trikitidoinukin eman ginen hasierie Azkoitia Zazpireun bueltako urteurren ospakizunei. Azkoako eman du, eta urteurrenak eta espero dut modu batea bestea gozatzeko aukeria izango zenutela. Urte bete-betie izen da, eta jau da, 12 hilabetez udaletxeko fatxadia argiztaute Azkoitia Zazpireun irudixe emendatzeko ordue. Kantu berri batekin emango show itxierie. Josu Arrizabalaga Izer eta Euskitzek sortu deben kantu berri batekin. Aladixo kantuek. 700 urte barru norbait baletor herrira, aurki gaitzala euskaraz eta aurrera begira. Ez dago mezu hobeik Azkoitia Zazpireuni itxierie emateko. Herri bat gea, etzi da son batute herri honi, guk eta gure ondorenguek. Eutzi da son Azkoitia Zazpireunek utzikeko arrastuei. Eta abestisek ezateun bezala, Azkoitixe beti aurrea beire. Ezkerrik asko Azkoitia Zazpireun posible egin dezuten danoi eta herritar danoire bai. Eta gaur modu berezixen trikitilasei eta panderu joliei. Entzun daiun abestixe. Eta Izer eta Euskitzen kantukin uste zaituztet. Zazpireun eta aurrera.